Kaixo Irati, Kaixo, Ane, zer moduz? gogotsu jarritu behar dugulako antxetateaz hizketan aurreko atalean egin genuen moduan. Hori da, gaur aldiz, hitz egingo dugu tresna ezberdinez eta, tip ezberdinak emango ditugu antxitate honi aurre egiteko asmoz. Gai potoloa da, zama handikoa batez ere bizi duenarentzat, gaur saiatuko gara, beldur horiei aurre egiteko konponbideak aurkitzen edo beldur horiek baretzen, ze konponbidea izan badu, ez? Bai, eta eskerrak. Ba, horri ekingo diogu. Hasiko gara. Ez zain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu bizkarrekin. Aurreko saioan aritu ginen antxetatea zer den, antxetatearen jatorriak non egon daitezken, norbaitek entzun ez badu, entzun dezala, komendatuko diogu, konponbidei buruz hitz egingo dugu gaur, baina pauso bat, aurrerago joaten baldin bagara, badago antxetatea prebenitzeko modurik? Bai, prebenitu daiteke eta nik uste dut garrantzitsua dela bereziki honetan lanketa bat egitea, ez? Ze antxetatea ez da prebenitzen ala nola, praktika eskatzen du, ez? Eta oinarria edo hasiera nola ez, askotan hitz egin dugun bezala hemen, da norberaren burua ezagutzea, ez? Baitare, nola ez, bereziki antxetatearekin gure gorputzari kasu egitea, ez? Antxetate puntu altu goietara iritsi baino lehen gure gorputzak seinale asko bidaltzen dizkigulako. Orduan, baitare halako radar moduko bat garatzea gure sentsazioekiko lagungarri izan daiteke antxetatea prebenitzeari begira. Horrek, bai edo bai eramaten gaitu, gorputzaren zaintza batera, ez? Nola zaindu dezake gure gorputza, gure beharrak, modu egokienean asetuz. Lo, goxo eginez eta ordu nahiko. Gure ordutegiak mantenduz, gorputza mugituz, ez du zergatik ariketa fisikoarekin erlazionatuta egon behar, bai? Baina sedentarismotik ateratzeko asmoz, paseotxo batzuk ematea adibidez. Eta egia da, antxetatean eragina duen zerbait bereziki direla gure pentsamenduak. Orokorrean pentsamendu katastrofiko edo negatiboekin lotzen delako antxetatea. Zentzu horretan, zaila da gure buruari esatea, aizu, ez pentsatu, hau, nahiko zaila izaten da, baina ardura bat hartu dezakegu, ze pentsamendu mota elikatzen ditugun horretan, behar bada zerbait intrusiboa edo negatiboa pentsatzen hasi naiteke, baino erabaki dezaket hau ez elikatzea, hortik nolabait ateratzea. Eta nola ez, emozio kudeaketarako erramintak edukitzea meditatuz, gustoko zaizkigun jarduerak eginez, eta bar. Horiek dira egin ditezken gauza batzuk, eta gutxinaka hasteko ondo, nik askotan entzun dut Irati, garrantzitsua izaten dela honetarako jakitea hemen eta orain egoten, ez? Zer esan nahi du horrek? Hau oso famatua da, ez? Orain eta hemen egon behar dugu, baino ostras, zertxo baitzaia ere bada, praktikan jartzea. Nolabait, orain eta hemen egotea da arreta jartzea, bai kanpoan dagon horri, eta baitaren ere barruan gertatzen den horri. Orain eta hemen, adibidez, nik orain eta hemen, zu ikusten zaitut, ikusten dut zure jertxe ederra, ikusten ditut mai gainean dauden objektuak, arreta jartzen dut, kanpoan oraintxe bertan ikusi dezakedan horretan. Baina barrura begiratzen baldin badut, nabaritu dezaket, nire bihotz taupadak nahiko azkar daudela, behar bada orduri nagolako saio hau egiten, nabaritu dezaket, nola nagon eserita, presioa nire, oinetan, nabaritu dezaket, badudala halako bero sentsazio bat gorputzean, eta guzti horrek eramaten gaitu, orain eta hemen egotera. Irati, ari zinen moduan zu esaten, joan naiz hori guztian nire buruari galdetzen, eta ez dakit, konturatu naiz, askotan behar dugula arretaz jartzea ez, pentsatzeko nola daukat jarrita hanka, edo, igual ez nago oso zuzen eserita, edo, ez dakit, igual, azten zara pentsatzen desatuzu, badaukat ezin egontxo bat, baina ez dakit zergati den, ez dakit, uste dut ez dudala askotan egiten ariketa hau. Eta hori da behar bada
praktikan jarri behar duguna, ez? Ni jartzen baldin badut nire harreta, nire barruan gertatzen ari diren gauza horietan, etorkizunera begira, jarri beharrean, oraintxe, momentu honetan, gertatzen ari denari begiratzen diot. Baize, batzuetan gertatzen da, ez? Bat, ez dugula pentsatzen eta bestea. Pentsatzen dugunean, alako hipokondriatxo bat hasten zaigula barruan, eta ez dakit, hasten garela pentsatzen, ez pasatuko hemendik urte betera ez dakize, edo nola egongo naiz ez dakiz zertan hemendik, eta askotan izan daitezke gure esku ez dauden kontuak, eta larritzen gara horregatik. Bai, gehienetan gauza askogatik kezkatzen gera, eta ondoren, kezkatzen gaituzten gauza gehienak ez dira errealki gertatzen, ez? Gelditzen dira hor nonbait gure fantasia eta imaginarioan. Eta irati, aurretik aipatzen zenituen hori ez gain, ez dakit, beste pauseren batzuk edo gomendatuko zenituzke? Bueno, lagungarri izaten da, rutina bat edukitzea. Honek kaosa nolabait murrizten duelako, eta gure egunerokotasuna nolabait antolatuta baldima dago gauzeri eta erronkei aurre egitea errexago egiten zaigulako edo kontrolpean sentitzen garelako zentzu hortan. Eta jarri dezakegu ordutegi bat, deskantsatzeko, ordutegi bat gustatzen zaizkidan gauzak egiteko, ze oso ohituta gaude ordutegi bat edukitzera lan eremuan. Baina, eremu pertsonalean ere, atera behar ditugu, behar adina, tarte. Eta antsietatearekiko, garrantzitsu baita ere, mugak ezartzea. Honen inguruan, egin genuen lehendabiziko denboraldian, natal bat mugak jartzearen inguruan, oso garrantzitsu baita antsietateari aurre egiteko, ez? Ez esatea lankarga handi bati, ez esatea plan askori, ez esatea, gure urduritasuna areagotu dezaketen gauzei. Eta nola ez, estimulanteak murrizteak ere lagundu gaitzake. Kafeina, alkola, drogoak, ez kontsumitzeak edo ez kontsumitzeak bereziki gehiegi, lagungarri izan daiteke. Badaude beste gauza batzuk lagungarriak izan daitezkenak, zugoik bidali digu horri buruzko audio bat. Gero, harremanak gerozta likidoagoak edo diren garaietan ustut badagoela zailtasun bat harreman sendoak eraikitzeko mota desberdinetakoak, eta harreman horiek galtzeko beldurra edo harreman sendo faltak baitare beldur handia sortzen digula, ez? Ze azkenean izaki sozialak garen neurrian behar ditugu harremanak eta sareak, eta ustut sare horiek indartzea eta sendotzea dela honi aurre egiteko antidoto nagusia edo. Ze importante izaten denez, larritasun horren aurrean edo sentitzea badukazula saretxo bat inguruan. Bai, eta gainera zer kontatzen du berak, ez? Antidoto modura. Nik uste dut gaur egun edozein sufrimendu motaren antidoto dela maitasuna. Eta harreman sendo eta goxoak edukitzea, espazio seguruak edukitzea, eta hau gabe bizitzea, nahiko zaila da egia esan. Aipatu ditugu egin daitezken gauza batzuk, egitea komeni ez diren batzuk ere bai, baina egia da irati beti ez dugula izaten, ez? Indarrik edo beti ez garela gauza izaten horiek egiteko, edo egiten ditugunean ere ez dela nahikoa agian egoerari buelta emateko. Kale egiten duenean prebentzioak zer gelditzen da gure esku, edo izu atake hori bizi badugu adibidez, nola jokatu dezakegu? Gogoan dut aurreko atalean esaten genuela, ez, antsitatea momenturen batean pasa behar den, edo trantsitatu behar den zerbait dela, ez? Irudikatu dezakegu kurba bat izango balitzu ezela, ez? Gure tentsioa igotzen doa, momenturen batean, momentu altuenean antsitatea sentitzen dugu, eta hor pasa besterik ez dugu. Ezin diogu esan gure buruari beldurra daukagunean, ez eduki beldurra. Honek ez du funtzionatzen berdin antsitatearekin, ez? Guztiz urduri baldimanago nere buruari esatea, lasai egon irati, ez nau esartan laguntzen. Orduan, zentzu horretan, bai, momentu altuenean, pasa egin behar dugula. Baina behin, urduritasun hori jeisten hasi dela, martxan jarri ditzakegu, hainbat teknika edo hainbat pausu, ez? Garrantzitsuenetakoa edo oinarrizkoena da arnasketarena.
gure gorputzarekin konektatzeko modu zuzena, hau delako ez, eta badira arnasketa teknika ezberdinak, 4-6 arnasketa famosoa dela, 4 segundutan arnasa hartzea, 7 kontzea arnasa barruan, eta gero 8 segundutan askatzea. Bada beste bat asko gustatzen zaidana, dela nolabait eskua jarraitzea, ez? Gure atzak jarraitzea. Igotzen geran enean arnasa hartu, jeisten geran enean arnasa bota. Hori ez nuen ezagutzen. Adibidez, beste bat nik terapian asko erabiltzen dudana da, kutxa moduan arnastea. Igotzen denean, arnasa hartu, mantendu, arnasa bota, mantendu ez. Kutxa izango balitz bezala. Halako arnasketa teknikak erabili ditzakegu. Beste zerbait oso erabilgarri dena baita ere da, arreta zerbait zehatzean jartzea. Gure 5 zentzumenak erabiliz, ez? Zer ikusten dut? Zer entzuten dut? Zerbait usaindu dezaket? Zerbait dastatu dezaket? Zer daukat nire inguruan ikutu dezakedana? Guzti horrek, arreta, orain eta hemen jartzera eramaten gaitu ez. Eta gure autozaintzan sartzen diren gauzak egitea ere lagungarri da. Niretzat lagungarri baldin bada paseotxo bat ematea mendiran, joatea momentu horretan, behin antxetatea iritsi dela, lagungarri izan daiteke ez. Baita ere, idaztea, gertatu zaigunaren inguruan. Ze gauza pentsatu ditut? Hori igual ja pixkat lasaitzen garenean, ez? Momentuan ezin dugu, ez? Baina lasaiago gaudenean, idazteak asko laguntzen die pertsona askori, edo musika entzutea, dantzatzea, artearekin erlazionatuta dauden gauzak egitea. Eta, zu goik eta lehenago esan bezala, inguratzea espazio goxo batean maite ditugunekin, honek ere laguntzen du antsitatea erregulatzen. Balirati, zerrendan dauzkat 5, azkena esaten zenuen, ez? Sare horrekin edo lagunekin edo gotea. Besteren bat? Okurritzen zait baita ere, terapian erabili izan ohi dudan zerbait da, halako superbibentzik kutxa bat sortzea. Baldima dago, kandela bat bere usaia gustatzen zaidana, kutxa horretan sartzen dut, edo baldima dago halako mezu bat, urduri nagoenean lagungarri egiten zaidana, papertxo batean idatzi, eta kutxa barruan sartzen dut, argazkiren bat gustatzen zaidana, halako superbibentzik kutxa bat sortzen dugu momentu ansioso batean, kutxa hartu, eta bertatik ateratzeko, erabilgarri egiten zaizkidan, esaldi, objektu edo gauzak. Halako momentu aurre egiteko, seguru Leok badaukala pista bat baino gehiago guri emateko, edo bere ikuspuntutik kontatzeko beste zerbait. Entzungo dugu bere audioa. Eta nik uste dut nolabait igual gero eta gehiago hitz egiten dela antsietatearen inguruan, baino nik uste dut bakarrik dakigula antsietatea izan duguno. Niri gertatzen zitzaidan baitaren lanean eta segunen batean igual nengoela antsietatearekin eta batean urrengo astean baldin bazaude antsietatearekin da baina ez ginen antsietatearekin egon. Jendeak ez du ulertzen igual gauza batzuk izan dela izan daitekela egunerokoak, izan daiteke kronifikatuak, edo ez dela bakarrik zure bizitzako mahai batean, ez? Nik uste dut gainera gizarte honetan gure gertatzen zaizkigun gauzak gure lan munduan edo gure ikasketa munduak disruptiboak ez dien izaten ez dien arte, ez dela arazoa, ez? Eta batean bihurtzen da arazoa non ezin duzula mantendu zure lan erritmoa. Nik uste dut alde batetik bai dela arazoa, eraman behar dugun adibidez lan erritmoa, baino hori ez da bakarrik dauen emaitza edo konsekuentzia bakarra, ez? Eta dago beste esparru askotan, harremana pertsonaletan, eta nik uste jende asko ez duela ulertzen antsietatea. Eta hori izan daiteke gertatzen duen beste gauza bat, ez? Norberak bizi ez baldin badu, kosta egiten dela ikustea edo zer gertatzen zaioan alboan daukagunari. Garrantzitsua da, besteak bizi duen horri bere balioa ematea eta bere garrantzia ematea. Norbere esperientziei leku egitea, hauek epaitu gabe edo normalizatu gabe edo eskatu gabe beste modu batera egiteko, ez? Azken finean, antsietatea duten pertsonak edo izan dugun pertsonak behar duguna da ulertuak sentitzea edo behintzat entzunak sentitzea. Zentzu hortan,
saiestu beharko litzake egoera murriztea, ez? Esan ez, lasai egon ez da inbesterainoko, segituan pasako zaizu, behar bada ez? Minimizazio hauek saiestea lagungarri izaten da. Beste zerbait, baita ere, oso egoki izaten dena, leno, esan dugu, arnasketa oso garrantzitsu dela, eta behar bada, momentu horretan nik jarri naiteke antsietatea bizitzen ari den pertsonaren aurrean, eta nire arnasketarekin bestea lasaitzen lagundu. Nik modelatuko banu edo ispilu izango banintz bezala, arnasketa horretan, ez? Hau oso lagungarri izaten da. Baita ere, laguntza profesionala behar baldima da, pertsona askok lotxa sentitzen dute, edo ez dakiten nora jo, zentzu horretan, izan gaiteke bide lagun, laguntza profesional horri bilatzeko, eta gauza guztien gainetik pazientzia izan. Pazientzia izan, bakoitzak bizi duen egoera horrekin, pazientzia antsietate hori jeisten den arte, gure urduritasuna jeisten den arte, pazientzia izan. Hitz egiten ari garen moduan, eman dezake izan daitekela gauza pertsonal bat antsietatea, eta ez dakit dagokiola daukan pertsonari eta laguntzen ari zaionari, baina hitz egin dugun lehenago ere, gizarte moduan ere badugula zereginik edo badugula ardurarik horretan, ez dakit zer egin daiteke gizarte moduan hainbeste pertsonarentzat hainbeste sufrimendu dakarren zerbaiti aurre egiteko edo norantz joan behar dira urratsak. Hezkuntzak zer esan handia dauka, hezkuntza tradizionalak lehiakortasuna bilatzen duelako, alderdi akademiko horretan ez, zein da nota altuen ateratzen duena, eta lehiakortasun hortatik aldendu beharko ginateke elkar laguntza bat bilatuz ez, eta txertatuz hezkuntza eremuan baita ere, arlo kurrikular zabalago batean, alderdi emozionalaren kudeaketarako, tresnak eta espazioak, bai. Bai, eta gero eta pertsona gehiago badira gai esateko, ez daudela ondo edo badaukatela, ez, larritzen dituen zerbait, ez dadila hori izan, oso ondo, identifikatu duzu, ez izan dadila konturatzeko badukagula arazo, ez, egiturazko arazo bat edo arazo potoloago bat. Bai, esan bezalazuk funtsezkoa da, ondo ez honen zati handi bat alderdi sozialetik ere badatorrela konturatzea, ez dugulako atxeden hartzeko nahiko denbora, espektatibako oso altuak direlako, erritmo azkar batean bizi garelako, eta egia da, meditatzea, arnasketa teknikak martxan jartzea, psikologora joatea oso lagungarri izan daiteke, baina modu estruktural batean gizarteak behin eta berriro bideratzen bagaitu antsietate momentuetara, ez digu esertan lagunduko psikologora joateak, gure egunerokotasun hortan, gure testuingurua aldatzen ez baldima da, ez? Gaur egun gainera psikologora joatea luxu bat da, zaudelako alderdi publikoan eskuragarri nahi adina psikologo, ez? Eta zentzu hortan bai erakundeek asko dute egiteke. Jarri ditugu tresnak eta etxeko lanak mai gainean, antsietatea daukanarentzat, lagunentzat eta erakundentzat ere jarri ditugu etxeko lanak, eskerrik asko gaia lantzeagatik Irati. Eskerrik asko zuri, Jane. Hurrengor arte. Ez zain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu bizkarrekin. Hiru Damatxok, EITB podcast eta gaztearentzat ekoitzitako podcasta. Eta zu, zer modu zaude?